Bueno, egunan guztioi, niri jonek hasiera baten esan zidan 10 minutu justu nituela. Hitz egiteko, ze hemen eta bilkura honen helburua azken finean da guztion arteko eztabaidak, ekarpenak eta burutazioak. Gainera, jendeak normalean pentsatzen duguna baina gehiago dakigu ekonomiaz, ez? Baina beti jonek esaten zu moduan ba, ematen duela ezetz. Orduan, pentsatu nuen bi estrategia ditut. Eta astea hitz egiten da korrika-korrika ez, eta saiatzea hemen gainera horretan nahikoa bila omen naiz, oso harin hitz egiten dut beti. Eta edo egitea lasai, lau ideia bota eta lanera etxerako materialak banatu. Ez, azken finean ere denbora hartu behar dugu, eta horretarako ekarri dut ba, txosten hau, segurazki batzuk ezagutuko duzue txostena, ez? Ze niri dagokidana da kontzeptualizazioa, ez? Ekonomia soziala, ekonomia solidarioa, eraldatzailea, eta ere ba, hori zer dan, ez? Eta zer izan daiteken. Orduan, hemen, Juan Carlos Pérez de Mendigurenen Ekoitzetxe Zaharreta eta Luis Guridik egin zuten lan hau, lehenengo biak haien doktorego tesia ere egin dute gai honen inguruan, eta orduan, hemen, gero eta gehiago sakontzen ari gara kontzeptualki zer den, eh? Zer den ekonomia soziala eta zergaitik orain hitz egiten dugu ekonomia eraldatzaileaz. Eta gainera, aipatu nahi nuke gaur egun daukagula unibertsitate honetan, oso horizontala ez den unibertsitate honetan, ez? Ikusten dugunez, eta gero geletan ere ikusiko du, ze zaila den, ez zirkulo bat eta borobil bat egitea, hemengo geletan, osea, benetan, la kuadratura del zirkulo, ez, daukagu etengabe, eta horrek asko, ez asko esan nahi du, esan nahi handia du, baina daukagu master bat, ekonomia solidarioaren masterra, eta iaz hasi zena, eta bertan, honelako hausnarketa teoriko praktikotarako ba oso lagungarria izaten ari da. Eta jendeak sinesteko eta praktikan ikusteko ekonomia eraldatzailea ez da bakarrik teorian eratutako zerbait, baizik eta praktikan jartzen ari garen zerbait, baina normalean ikusten ez duguna. Sistema ekonomiko hegemonikoak lortzen duena da kanpora begira dana bere menpe jartzea. Dana dago eta guztio gaude komo menderatua. Boterari gabe gaude, ez? Osea, irudia da eguneroko mezua hori da. Zuek ez daukazue boterea, boterea bakarrik merkatu finantzarioak daukate, orduan haiek egin dezakete nahi dutena, eta guk bakarrik egin dezako eguna da begira eta otoitz eginia enplegu madarikatu bat lortzen dugu, naiz eta ez oso kaskarra izan eta iaia esklabotzara itzultzen ari gara zenbait lekutan eta zenbait kolektibotan, ez? Eta gero eta edatuago dagoen bizitzaren prekarizazio horren baitan. Orduan, nik esango nuke praktikan gauza asko eraldatzen ari dira, eta oinarrian badaude sortzen etengabe, ez? Ekonomia eraldatzaile horiek. Eta orduan, izena eman behar diogu azken finean izana duenari. Eta badago esaldi zar batez, euskaraz, eta uste dut oso iradokigarria dala, eta esaten duena da izena duenak izana du. Ez dio buelta ematen, baizik eta esaten du, izena duenak, azken finean, izenak ez du bakarrik errealitate baten deskribapen bat egiten, baizik eta sortu egiten du errealitate hori. Forma ematen dio eta gainera gure buruetan eta gure imaginario kolektiboetan bagoaz transizio bideoietan. Eta uste dut oso garrantzitsua dela, pentsatzen dugunean zer den ekonomia eraldatzailea, ez? Esango dut ez dela, bueno, kontzeptua berez, tokatu zaidanez kontzeptualizazioa, lau ez, ideia emateko, eta gero erronkak eta bere printzipio nagusiak azpimarratzea, orain bost minututan, ditudanak, bakarrik esan, ez dela kontzeptu berria, ez ekonomia soziala 19. mendean sortu zen, kapitalismoaren kontrazanei aurre egiteko, eta inkluso planteatzen zen, ikuspuntu ezberdinetatik batzuentzako zen kapitalismo akatzei aurre egiteko sektore berri bat lortu behar zela, eta horrezagatik gero hirugarren sektore kontzeptuarekin geratu da, oza, publiko ez dena, pribatu ez dena, oza, sektore publikoaren akatzei aurre egiteko, kapitalismoari ere, eta hori beste sektore bat lortuko duguna, normalean mozkinari gabekoa, Bolondresen mailan, eta holan, Estatu Batuetan sortutako ikuspegi badago, beste badago bereziki Europan eta Frantzian sortutakoa ere, 19. mendean esaten zuena, ezetz, azken finean ekonomia soziala zer dan justizia sozialean eratu oinarritutako egitura ekonomikoa, eta orduan justizia soziala egonda hor hasieratik, bereziki Europan, langile mugimenduaren indarraren gaitik sortutako beharra, ez, kapitalismoa gainditzeko, orduan hor egongo da hasierate justizia sozialarena, eta gaur egun ere ekonomia solidario edo eraldatzailean ekitatea justizia da benetan oinarrian dagoena, eta hor sartzen dira kontzeptu asko haien menpe, eta beste aldetik demokrazia ekonomikoa.
ez gaur egun ekonomia eta demokrazia ematen du, ez? Baituta dagoela, ez? Demokrazia hori, ez? Ekonomia indarrez, ilun hoietatik, baina hasiera batetik demokrazia ekonomikoa egonda oinarrian. Bai, erakunde barruan, osea, sortzen ari ziren ekonomia sozialen barruan, kooperatibetan, fundazioetan, mutualitatetan, eta abar, barruan, kide guztien parte hartzea, eta horizontalzuna oso garrantzitsua izan da, horrezatik sortu zen eztabaida bat tamainoarekiko, osea, asko handitzen baldin bagara, mantendu izango dugu barneko demokrazia, edo jerarkiak sortu, ezin du, osea, besterik ez daukagu, eta orduan hor nik uste dut hemengo kooperatibismoa, ez, hori izan du, bereziki, ez? Mondragon taldean horretan dago, ez? Eta krisia hortik etorri da. Agian, ez? Kapitalismo sistema honetan txertatzeak zenola kondorioak dakartzan, eta hori uste du dela gaur egun ere eztabaida bat. Osea, posible da sistema kapitalista barruan egitura ez kapitalistak sartzea eta gainera edatzea eta leia horretan sartzea. Gainera, leiatu nahi ez duzunean baizik eta lankidetzan oinarritu nahi duzu beste baliotan, beste etika baten, sistema baten non etikarik ez daukan, sistema erabata ahaztuta duen etika kontzeptua. Baina hasieratik hoiek egon dira printzipio hoiek egon dira hor, ez da? Justizia soziala sistema bat justuagoa, harremanak eta botere harremanak eta demokrazia, ez demokrazia ekonomikoa. Eta azken finean, batzuk esaten dutena da, ekonomia eraldatzaileak nahi duena da, bizi proiektu etiko bat bultzatzea. Bai, norbanakoena, bai kolektiboena. Azken finean, gure egitura ekonomikoak, produzitzen garenetik, ez, finantzatzen dugun arte gure produzio eremoiek, etikan sustraiaturikoa. Eta horrezegaitik printzipio guztiak hortik doaz. Ez daukat astirki laburtzeko printzipioak, bereziki Reasek gaur egun gaurkotu ditu printzipioak, zei printzipio baditu hemen ere bai, ez? Eta hola, baina danak doaz pixka bat ere tokiko garapenetatik abiatuta, ze beste garrantzi, beste ezaugarri garrantzitsu bat da, lurralde bakoitzak sortu du bere ekonomia sozial propioa. Ez da gauza bera Quebecen egiten ari dena, Estatu Batuetan, Eskandinavian edo Frantzian, edo hemen Euskal Herrian. Bakoitzak bere bidea eraman izan du, eta horrezegaitik tokiko garapenarekin oso lotura edo barnean dago erabat murgildurik, ez? Eraldatzailea dator gure historiatik. Herri bakoitzak bere historia dauka, eta orduan bere harreman ekonomiko eta sozialak, azken finean, bere behar izanak asetzeko antolakuntza ekonomiko eta soziala propioa behar dugu. Eta batzutan hori ere talka sartzen da sistema kapitalista heteropatriarkala hegemoniko honen baitan. Ez, azkenean globalizazio honetan esan nahi digutena askotan da dana dela berdina, ez? Dana da globala, baina globalki pentsatu behar dugu, baina tokian tokiko eraldaketan oinarritu behar dugu aldaketa. Eta saretzea global mailan. Nik uste dut horretarako adibidez, baditugu adibide batzuk, ez? La Vía Campesina hor da, ez? Adibide oso on bat, elikadura burujabetzaren alde egindako urratsak, sarea egiten mundu mailak, baina bakoitzak, ez? Bere realitatean ikusten zelan lotzen zuten nekazaritzak eta konsumitzaileak eta zelan landa eremukoak eta hiriren arteko ez oreka eta elkargune hoiek sortzen. Eta hori da adibide bat, baina ditugu adibideak maila guztietan, ez? Beste produzitzeko modua, ez? Eta bereziki hemen asko lantzen ari dena da merkatua, ez? Normalean beti pentsatzen dugu merkatuak bakarrik merkatu kapitalistak daudela. Baina merkatu sozialak ere badaude, eta egon dira. Eta azokak dira, ez? Beti gure historian ohikoena, ez? Eta azokan azken finean prezio duin batean elkar trukerako balioagarria den sistema bada. Orduan azoka sozialak, azoka solidarioak azken finean prezio justoa eta zirkuito txikietan murgiltzen diren horrelako harreman ekonomikoak sortzeko eta elikatzeko alegin oso handiak egiten ari dira. Eta ere banaketan edo finantzabideak, ez? Hor daukagu Fiare, hor daukagu COP 47, hor daukagu eta gero, eta orduan nik uste dut gaudela fase batean. Non bi ardatz ditugu hor erronka nagusiak. Zelan, saretzen ditugun, hainbeste, ez, proiektu, hainbeste egitasmo, eta orain sortzen ari diren beharrak, ze gainera krisiekin beti oso loturik dago ekonomia sozial eraldatzailea, kapitalismoaren krisiak areagotzen dute beharra, pentsatzeko, ez, ez duela balio, jende asko beti krisian egonda, baina, ja, gehiengoaren gana urbiltzen denean krisia, ez, piztu behar dugu, baina ez bakarri krisia gero kapitalismoan jarraitzeko. Krisiak baliatu behar ditugu jauzi bat egiteko, ez, eta harreman kapitalistak gainditzeko, eta orduan, horretan datzan ikuste dut, funtsezko gauza bat.
sortzen ari dira ekimen asko, ekimen horiek zelan zaretzen ditugu, zelan egiten dugu, uztartzen dugu eta elikatzen dugu zirkuitu horiek, hirugarren sektor batetik paradigma berri baterako edo eredu sozioekonomiko berrirako ere osagaiak izateko, ekonomia plural batean oinarrituta, badakigu pluraltasuna dela funtsezkoa, eta bereziki apurtzeko dikotomia hori, sektore pribatua eta sektore publikoa. Sektore publikoak bere mugak ditu, egia da, funtsezkoa dela, baina beste sektoreekin ere bat egin behar du. Eta hori da bigarren erronka. Zein da lortu behar dugun lotura, sektore publikoa eta ekonomia eraldatzailearen proiektuen artean. Ze sektore publiko indartsu eta iraultzaile bat izan gabe, oso saia, ia ezinezkoa izango genuke jauzi hori egin. Eta hemen ere erronka batzuk aipatzen dira, eta autore hauek ere amaitzen dute hori hartzen. Zelan uztartu sektore publikoak, elikatu sektore eraldatzaile hauek, eta ekimen hauek zelan bultzatu. Eta hemen daukagu tresna batzuk martxan jartzen ari direnak. Eta haien artean klausula sozialak daude. Klausula sozialak dira oso bitarteko ona, esateko, norekin nahi dugu erosketa publikoak egin. Norekin nahi dugu, porque batxuta nahi dugu enpresa hondiekin, porque fidagarriagoak omen dira, ez? Baina, igual kontrakoa da interesgarriena. Enpresa txikiak, tokian tokikoak, ekologikoak, ez gure lurraldean barneraturik daudenak, eta gainera gure produkzio hurbila eta dana urrats guztiak produziokate balio kate horren barruan dana hurbiletik egiten direnak, ez? Eta amaitzeko bakarrik esan nahi dut badagoela beste osagai funtsesko bat eta da lanarena. Batzuentzako ekonomia sozial eraldatzailea bereziki baldin badauka aktibo bada lanak jartzen dituela erdigunean. Ez, justizia sozial hori lortzeko, demokrazia ekonomiko hori lortzeko lanean oinarritutako sistema bat. Eta orduan hemen daukagu lanaren kontzeptuaren konplejizazioa. Lana ez da bakarrik enplegua. Lana da ere merkatutik kanpo egiten direna, hainbeste zereginak funtsezkoak direnak, eta hori ekonomia feministan asko landu egin direnak, ekonomia ekologikoan ere landu egiten ari direnak, eta lan kontzeptu zabal hoietatik heltzen gara ere enplegu harremanetara. Eta hor ere eztabaida badaukagu. Zenple guarremanak nahi ditugu, eta hor buru jabetxarekin ere talka egingo dugu, gabezi hori daukagu gure eladarremanak arautzeko, baina urrats batzuk egiteko ere badaukagu bitartekoak. Eta bereziki konturatzeko kontzientziaren aldaketa norbanakoa eta sozialaren arteko lotura hori erabat funtsezkoa dela. Gure burua aldatuz, aurratzak ematen ditugu eta sektore publikoa eraldatuz ere bai eta ekimen guzti hauek elkartuz bagoaz. Eta nik uste dut bagoazela eta orain egin behar duguna da hori bizualizatu, hori ondo landu eta hausnartu ikusteko guztion artean zelan, zenolako urratzak eman nahi ditugu eta gero praktikan hori zelan egiten dan. Zenik badakit teorikoa asko zerrezagoa da. Guk adibidez, eta orain ja liburua, doainik da liburua, baina argitaratu dugu liburu bat Reasekin, ezko unibertsitatean beti amaitzen dugu, gurea sartzen. Orduan, baina jaitsi daiteke doainik, Reaseko orrialdetik, baina da bizitzaren iraunkortasunaren inguruan. Eta hemen daukagu gure esperientzia batzuk, bai teoriko, bai praktikoak, eta Ego Ameriketatik datozen zenbait esperientzia, bereziki Ekuadorren, ekonomia sozial eta eraldatzailea sartu zuten haien konstituzioan, konstituzio berrian, Bolivian ere daude ekonomia plurala eta komunitarioaren arteko ere hausnarketa handiak egiten, eta txertatzen teoria eta praktika. Guri tokatu zitzaigun bereziki azterketa teorikoa. Eta teorikoa da oso erreza, dinot, balioen kontua. Gero praktikan, praktikan urratsak ematen dituztena topatzen dituzte arazoak. Eta hoiekin, elkarrekin za hoiekin eta elkarrizketa hoietatik lortuko dugu urratsak ematea, eta benetan joatea zabaltzen, eta sektore batetik eredu berri bateroantzko urratsak egiten. Nik uste dut, basatu nahi zela.